Hiru egun besterik ez dira falta 18. korrika abiatzeko eta hain zuzen lehen egunaren aurkezpena egin dute. Irteera egunean bertan izan da, Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkean. Bertan ekingo diote korrikari lehen lekukoek, parkeko euskalgintzako langileek. Eta lehenengo kilometroak hori adierazi nahi du, ez? Egina hori ordezkatzen saiatuko gara, egunero ite den lana euskera elkarri ematen jarraitzeko, ez? Behin hasita beste milaka euskaldun izango dira urrengo 10 egunetan zehar euskara elkarri emango diotenak. 18 korrikek parte hartzaile ugari bildu dituzte eta gaurkoan 8. korrika ekarri dute gogora. 1983koa. Martin Ugalde izan zen urte hartan omendua eta berak irakurri zuen azken mezua, Josemi Zumalabek idatzitako testua hain zuzen. Euskaldunon egunkariaren sustatzaile izan zirela biak eta beraz egungo berriari hazia jarri ziotela gogoratu dute. Hori guzti hori kontuan hartuz ekingo diote ostegunean korrikari Martin Ugalde Kulturparketik. Uste dugulako Martin Ugalde parkea badala euskalgintza osoarentzat referente importante bat eta uste izen dugu badala garaia horiei ere keinu bat egiteko eta euren lana goraipatzeko. Lauterdietan abiatuko da, baina lehenago hainbat ekitaldi ere izango dira. Goizean korrika txikia inplikatu nahi izan dugu alik eta herriaren implikazioa handina lortu nahi izan da, eta goizean ikastetxe korrika txikia egingo dute, gero eguardin komentatu dizuedanak, kale jira bat egin izango da, eta gero importantena da hiruretako egindan deialdi hori, ez? Bertan parte hartzen dutela Andoaingo talde kultural, kirol talde, Buruhandi erraldoia, dantzariak. Esan bezala, lehen kilometroa euskalgintzako langileek egingo dute eta gehiengoa kulturparkean bertan izango da. Ostean, Pirritx Porrotx eta Marimototxek jarraituko dute eta esan bezala datozen 10 egunetan gainontzeko guztiek izango duzue herriz herri korrika jarraitzeko aukera.